Ernai Gazte Antolakundeak uda honetarako kanpaina aurkeztu du. Ekin eta bultza askatasunera izena du dinamika berri honek eta gehiago jakiteko gurekin da. Amaiur Egurrola Erneko bozeramale, egunon. Egunon. Bueno, jakin nahi dugu, ze testuingurutan ikusten duzu gazteria uda honetara begira? Aste honetan aurkeztu dugu udako dinamika eta gure asmoa da, orain arte egin dugun bezala, gazteria aktibatzen jarraitzea, udagiroa aprobetxatuta eta jendea kalean gehiago egoten den momentuan ere, kaleak hartzen jarraitzea eta beraz dinamika argudio horrekin edo abiatu dugu. Eta aurkezpenean esan dugun bezala, ekin eta bultza askatasunera dinamika aurkeztu dugu, hain zuzen egungo euskal gazteria independentistak duen egiteko hori mahai gainean jartzeko eta udan ere bultza egiten jarraitzeko. Iraieko mobilizazio izango da, kanpaina honen puntu handietako bat, baina gaurtik iraia aldu bitarte, zer nolako ekimenak egongo dira herrizarri? Iraian esan duzun bezala mobilizazio nazionala izango dugu Donostian eta ordura bitarte herrietan orain arte egin bezala komunitatearekin, bertako gazteekin egoten eta elkarguneak sortzen jarraituko dugu. Zentzu horretan iruditzen zaigu ikasturte honek eman dituela bere fruituak, horren adibide argia ditugu independentziara egunak eta orain udan ere horrelako elkarguneak sortzen jarraituko dugu eta kaleak hartzen jarraituko dugu esan dudan moduan. Gainera Juan Paredes txiki eta Angel Otagiren fusilamendutik 50 urte beteko dira, zer dela eta nabarmendu duzue erreferentzia hau? Guretzako, bi kide hauek esan behar da regimen frankistak erail zituela, bi gazte independentista izateagatik erail zituztela, fusilatu zituztela, eta iruditzen zaigu gazteria honek, belaunaldi honek bere garaian egin zuela autu bat, izan zela frankismoaren garailatz batean, gerra osteko testuinguru batean, Euskal Herriaren izatea zalantzan zegoen momentu batean, nazio biziberritze bat proposatu zuten, gazte hauek, herri honen lekuko hartu zuten eta pausu bat aurrera eman zuten. Azpimarratu behar da, gazte belaunaldi horren borrokak aurrera egin zuela eta egungo testuinguruan iruditzen zaigu gazteok badugula egiteko hori ere. Testuingurua erabat aldatu da eta desberdintasun Euskal Herrian bizi dugu testuinguru bat zinetan gure belaunaldiak agian ez duen bizi gatazkaren momentu bat, baina gatazkaren ondorioak pairatu dituen belaunaldia gara, testuinguru globala ere aldatu da eta horrek gure herria egoera konkretu batean kokatzen du eta horren guztiaren aurrean iruditzen zaigu gure egitekoa ere badela, belaunaldi gisa dugun erronka badela nazio biziberritze berri bat abiatzea. Eta paralelismo hori egin nahi izan dugu, iruditzen zaigulako belaunaldi bezala txiki eta otaegik eta guk izan dezakegun erronka antzekotasunak izan ditzakela ikuspegi horretatik eta bestalde urte hurren borobila ere badelako eta efemeride hori baliatu nahi izan dugulako. Dena den azaldu dudan honengatik ez dugu ikuspegi historizista batekin landu nahi, baizik eta bultzada moduan eta aurrera egiteko helduleku moduan baliatu nahi dugu. Baitare aipatuko dugu, leloan ere bada ekin eta bultza askatasunera, zakita askatasuna independentziaren sinonimotzat genezakeen edo? Bai, izan daiteke, ez dakit guke proiektu politiko bat daukagu eta horren baitan irudikatzen dugu eta bai. Ikusita gaur egungo testuinguru politiko ere jakin nahi dugu, Ernek nola ikusten duen askatasun aukerak?
Egia egungo testuinguruan krisi betean bizi garela eta egia esan gure belaunaldia bada 2008tik hona krisia besterik bizi ez duen belaunaldi bat, baina uste dut horretan geratzea eta erresignazio horretatik begiratzea badela esperantza ez batera kondenatzea edo, eta esan dudan bezala guk badugula proiektu politiko bat, guk sinesten dugula herri aske batekin, herri feminista batekin, eta horretara bultza egiten jarraitu behar dugula, eta beraz krisi testuinguruak esaten da ere aukera momentuak izan daitezkela eta baliatu daitezkela bestelako aldaketa batzuk egoteko, eta guk beraz modu argi batean bultza egiten jarraituko dugu askatasun horiek lortzeko, eta askatasun hori ulertuta Euskal Herri aske sozialista eta feminista bat bezala, beraz aukerak badaude eta aukera horiei heldu beharko gara aurrera egiteko. Horre krisi horien baitan ere aipatzen dena da, gaur egungo gazteria okerrago biziko dela bere gurasoak baino, eta hori bizitzen lehen generazioa izango dela. Ez dakit, mezu hori barneratua dago gazteriaren bueltan edo eta gazteria apalago egon daiteke ideia honen ondorioz? Bai, nik uste dut faktore desberdinak egon daitezkela. Egia da gure belaunaldiak bizi duela espektatiba krisi bat. Egungo prekaritate egoerak eragiten duelako ez egonkortasun bat, eta ziurrenik ez dakigulako biharko egunean nola biziko garen, non egongo garen, eta egia da hori badela gure belaunaldia ezaugarritzen duen faktore bat. Dena den, ez dakit nik belaunaldi ere bakoitzak bere problematika bizi izan du, eta uste dut ernaitik badugula egiteko bat dela hortzi mugaberriak eta pixkatez aurreko galderan botatzen zenidan askatasunaren ideia horretatik badugula egiteko bat hortzi mugaberriak marrazteko eta helduleku horiek irudikatzeko. Azken finean hori delako egungo gizartea edo prekaritate egoera horrek uste dut ezaugarri bat baldin badu dela garai likidoarena eta helduleku gutxi izatearena, komunitate txikiagoak edo sortzearena, eta herri moduan erakutsi izan dugula, badakigula komunitate horiek sortzen aurrera egiten, eta beraz uste dut gazte antolakundeak baduela bertute hori ere, eta beraz horri heldu beharko gatzaiola eta aurrera egin. Horre, hain justu, abertzaletasunaren gehiengoa dagoela, aipatzen da Euskal Autonomia Erkidegoko legebiltzarrari dagokionez, baina norra askotan PSeri beto eskubidea ematen zaio. Ernek nola ikusten du? Uste dut, egoera irakurtzeko zaila dela edo askotan galdetu izan digute baita ere, pixkat lehengo independentziaren galderari lotuta, ea nola ikusten dugun egoera hori, ea benetan ikusten dugun green independentista bat dagoen kalean, gazteen artean, ea horrek ze lotura duen egungo EAeko legebiltzarreko gehiengo abertzalearekin, gehiengo soberanista eta ezkertiar batekin, eta nik uste dut badagoela nahi bat Euskal Herrian alde batetik ikusi dugu, hauteskundeetan ikusi ahal izan dugu, nahi ezkertiar soberanista hori badagoela, hor dena den, gerora ikusi beharko da nola diren legebiltzarreko tirabira guzti horiek eta, baina uste dut horretan eta gure eskuren mobilizazioa baliatuta adibide moduan ere, badagokigula herri gisa kalean eta bai gazte antolakunde moduan eta mugimendu sozialei bultza egitea eta izan behar garela hainbatean agian pixkat exigentzia horiek ere eramaten dituena eta herria hotsa edo aurrera eraman behar dugula. Eta azkenik ere aipatu nahi dugu irailerako manifestazioa deitu duzuela Donostian, zer horrek ikusten da egun honetarako? Joan den ikasturtean mobilizazio arrakastatsua izan zen irailaren 8koa,
estropadetako bigarren igandekoa, eta espero dugu, sentsazio berdinekin edo geratzea, gu gogotsu gaude, udarako planak baditugu, ikasturte honetan ere erakutsi dugu behin baino gehiagotan indarra dugula, bai iraiak sortzeko mobilizazioarekin, bai urrikoarekin tafaian, baita herrietan egin diren ekimenetan edota topagunean bertan, beraz, espektatiba horiekin lanean jarraitzeko gogoz eta ikusiko dugu elkar iraiaren 14an, espero. Guzti hauekin aditzen gara Amaiur Agurrola, Erneiko bozeramaile, eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker. Formazioaren aria, naiz irratian.